dispertsioaren inguruko mezua zabaltzera goaz mundua zehar, eta horretago liburuzka daukagu. Gaur egun ordea liburuarekin beste hainbat teknologia ditugu, eta QR kodearekin edo realitate hedatua edo areagotuarekin liburutik interneterako saltoa egiteko aukera izango dugu. Materialetik virtualerako zubia ezarriko dugu bi teknologiarekin, eta horretarako soilik mugikorra behar dugu. Mugikorrean bi aplikazioiek deskargatuta, bai QR kodeenak eta bai AR kodeak irakurtzen dituen hori, batetik besterako salto egiteko aukera izango dugu. QR kodea orduan daukagu lehenik eta behin. QR kodearekin, esan bezala, liburutik webgunerako salto egingo dugu. QR kodea ja denak ezagutzen dugu, zuri beltzean agertzen zaizkigun kuadrotxo egin dira, eta liburuzkaren hirugarren orrian daukagu QR kode hori. Mugikorrean QR-ak irakurriko dituen aplikazio bat deskargatuz gero, bai Androiden zen iPhone-etzako aplikazio bat, mugikorra liburuzkara hurbildu, eskaneatu, eta zuzenean, webgunea pasatuko ginateke horrela. Eta webgunean bideoak, infografiak, argazkiak, eta egunerokotasunean webgunean landuko diren gaiak ikusi izango ditugu. Bigarrenik, errealitate datu bat edo errealitate areagotua daukagu. Guk horretarako Layer programa erabili dugu, eta programa hori erabiliz gero, liburuzkan bertan hainbat bideo eta hainbat infografia ikusteko aukera izango dugu. Liburuan hainbat orrialdetan, lehenengo orrialdean eta mapa batzuk agertzen diren orrialde horietan, mugikorra gainetik pasatuz gero, zuzenean mapa hori interneten ikusteko aukera izango dugu, adibidez, eta mapa horretan sakontzeko aukera izango dugu, berriro liburutik internetera pasatuz, errealitate materiala eta virtuala uztartuz.